Intzanet euskara online eta doan praktikatzeko plataforma bat da. 2013 urtean jarri genuen martxan eta Maramara hizkuntza zerbitzuak enpresak kudeatzen du. Eusko Jaurlaritzaren, Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Donostiko Udalaren diru laguntzak jasotzen ditu eta irabazi asmorik gabeko proiektu bat da. Eta bi zutabe ditu, bai? Alde batetik ditugu bidelagunak, direla euskara online praktikatzen lagunduko dutenak, bai? Laguntzaileak. Ez diegu titulorik eskatzen, bai? Euskaldun jantziak izan behar dute. Eta beste alde batetik dauzkagu bidelariak. Bidelariak dira euskara praktikatu nahi duten pertsonak, eta hauei gutxieneko maila bat eskatzen diegu. A2 altua, B1, bai, elkarrizketa bermatuta egon dadin. Saioek ez dute helburu didaktikorik, ez da irakasle-ikasle harremana izango, bai, beraiek bidelariaren helburua izango da, pixkat soltura irabaztea, jariotasuna lortzea eta lotxa galtzea. Ordenagailuaren bitartez egin daitezke saioak, tableta erabili daiteke, eta mugikorra ere bai. Online izateak ze abantaila batzuk ditu gure ustez, eta nagusiena da edonoiz egin dezakezula eta edonondik. Gero beste abantaila bat litzateke, esan bezala elkarrizketak batekin direnez, bidelari bat, bidelagun batekin, aurrerapena handiagoa da, bai, bidelari batek urtebeteko epean aurrerapena handia egiten du. Intzanet plana da, erakundeetan Intzanet txertatu dugu euskara praktikatzeko tresna gisa. Bai, erakundean edo enpresak berak jartzen ditu bidelariak eta bidelagunak, esan bezala euskara praktikatu nahi dutenak eta laguntzaileak izango direnak, eta beraien artean egingo dituzten saio horietan, azken batean langileek, bai, alde batetik kohesioa lantzen dute eta elkar ezagutzen dute, realitateak bata eta bestearen egoera eta realitatearen berri izaten dute, eta beste alde batetik, hiztegi espezifikoa edo zehatza lantzen du. Bidelagunei dei egin nahi diegu euskararen alde zerbait egiteko aukera ona delako.